Kaixo, ni Txetxu Urkijo naiz, Emilia Zuza ikastetxeko gorputz hezkuntzako maisua. Kaixo, ni Ruth naiz, Emilia Zuzako andereñoa, bigarren mailakoa. Kaixo, Zuriño Fernandez nauzue, eta andereñoa naiz Emilia Zuza eskolan, bigarren mailako tutorea. Eskola, familia eta auzoa ezinbesteko hartu emana. Hori izan da gu aukeratutako gaia. Uste dugu eskolen, auzoen eta familien artean elkarri ulertzeko beharra dagoela. Hiru esparru hauek dira da umeen hezkuntzaren arduradun nagusienak. Honengatik sustatu nahi dugu haien arteko elkarlana. Zertarako, elkarlana beharrezkoa da umeek hezkuntza zentzuduna eta kalitatezkoa izateko. Luis Carro egileari jarraituz, aipatuko ditugu eskolak bete behar dituen zenbait funtzio. Eta funtzio hauek honakoak izango lirateke. Gizartearen baloreak erreproduzitzea alde batetik. Beste alde batetik zelanez, eskolak funtzio ezigarria bete egin behar du. Ezin dugu ahaztu beste funtzioen artean oso importantea da beste bat, ikasle guztiei aukera berdinak ematea. Horretarako euren arteko alde sozioekonomikoak berdinduz. Eta zertan esanik ez, eskolak bete behar duen beste funtzio bat gizarteratze funtzioa dugu. Eskola eta familiaren arteko harremanak beharrezkoak dira kalitatezko hezkuntza edukitzeko. Harreman hau aldatu da eta badirudi elkarrenganako konfidantza galdu dugula. Eta kalitatezko hezkuntza edukitzeko konfidantza hori berreskuratu behar dugu. Konfidantza hori berreskuratzea aldera, gure ustetan badaude bi kontzeptu ezinbestekoak direnak. Alde batetik daukagu hezkuntza inklusiboa eta beste alde batetik kulturartekotasuna. Modu honetan ulertzen ditugunak. Hezkuntza inklusiboa UNESCO erakundeak 2001ean modu honetan definitu egin zuen. Ume guztientzako hezkuntza, euren ezaugarri edo berezitasunak edozein direla ere. Beste alde batetik, kulturartekotasunaren inguruko definizio zehatza ez dago, baina bai, egile desberdinek aipatzen dituzten ideia komunak. Alde batetik daukagu zuzentasun eta justizia soziala sustatzen dituen hezkuntza behar duela izan. Beste alde batetik aurreiritzien aurka borrokatzen duena. Eta bukatzeko aipatzen da beste ezaugarrietako bat da, kulturartekotasuna sustatzen duen hezkuntza badala arrasakeria arbuiatzen duena. Hezkuntza inklusiboa eta kulturartekotasuna elkartzeko pentsatuta daukagu guk Emilia Zuzakoak klaseetan egiten duguna, gure auzora eta gure herriara agerian ipini behar dugula. Horrela lortzeko zer erabili behar dugu? Gure familiak erabili behar ditugu eta herrian ditugun gauzak. Horrela, gure laguntza horretan lortuko dugu.